Kaixo abaltzizketatik doa, gaurkoan gure Gabona. Herri txikia bezain polita, betidanik zor zaiona. Txikita polit bezain berezi, otedan badauka sona. Mendi magalean da mendian, aldi berean dagona. Aldi berean dagona. Laino sartu da. Bai, laino sartu da. Bai. Nora egoz gaur? Gaur, abaltzizketa. Gipuzkoan. Egon zea, sekula? Bai, egon izan du naiz, bai, larraitzen da, kroketa jaten. Egon niz larraitzen, azken egon ditzen dela 5 urte. Bai? Da, akordatzen ez, telebistan ikusten turra. Keaputxe eta pirazi, Conde Lobisk. Keaputxe, Claudio Keaputxe, akordatza? Bai, Claudio Keaputxe, Jani Buño, Zeron Jaskula. Logan Fiñón. Bai, Adu Japarov, Jamulidin. Krikelion. Bai. Eta beti irabazteuna, Tete de la Cruz. La pierna, Porso Iván. Porso Iván. Bai, urruzu izango, Porso Iván. Urruzu. Emil Porso Iván. Ni pixkat hanketako minekin etxe bilek. Nu baina? Bai, hemen azpin, hola, baban batzuk bazezken ikorren. Babak inik hemen zezken, bai. Azpin, ez da izi botak enduko, eta jau nuzkio tolosako babarrunak bazezken. Txoixo eta guzti. Ikusaldez kantinplorak arrieten. Zer, Mateik, landakandan pandereta, aia San Pedro baiaran aurkitzen da iztarratzu, ilde arratxaletan antza pixatei nahi batzu. Klasikoa, vintage, haure bari. Trikitilariak era Euskal Herrian sortua, botez ere Bizkaia eta Gipuzkoako frutua. Naiz urte batzutan egon pixka bat. Ba, dixite. Honek utzi beharko ditu, ezta? Bai. Berriro zorionian gaude inda. Landakandan bandereta benen dugu. Eta oinek? Oinek, ja, oain ditan ninbera zeskat, Babak? Bai, babak inda, ja. Bueno, sorte hona dizkide? Bai, eutxiko jai. Gabon, abaltzizketa, Gabon. Gabon, ongi etorri zuen herrira. Bueno, sozio, zerekin kontura honitzen txindokitik bera bentosela? Zekin? Euskaldunok mendian gerala munduko simpatikuenak. Bai, zeba? Kalian igual esetxu batek aurtzen, da mendian danek aio. Bai, oire egin jada, bai. Nik pauza batetaz kontuatu naiz. Zetaz? Ba, Euskaldunak gailurreo mendi puntalatze ganean, holaxe jartzen gala beti. Emateu jota bakantatzea guazela. Jo bezala, Errol Flynn bezala, gailurre aliatu nahu, putako miak, Arrazoio kasu. Bai, eta hoxe, eta nik mendia gutxi guten nahiz, nik lehengusua 6. pisuan bizi eta balko jate eta berdin egiten dut. 6. nian atxio, putako miak, Aiba pastilla. Bueno, gauza da, abaltzizketan, gero ikusiko dozuen bezala, zue badakizuen bezala, paisaje benetan apartak ikusi genitxula. Paisaje aparta bakarrik ez, jende apartare bai. Bai, beraz, guazen gozatzera abaltzizketaz eta abaltzizketarrez. Gabon abaltzizketa. Gabon. Eixo? Berdin, non? Ze martxa? Ba, laneko asmoan. Lanea? No, hemen inguruan itxotzu lan ala? Bai, hemen ingurun bai. Julio Kasurekin? Bai. Zeizen daukazu? Luis Mari. Luis Mari? Bai. Eixo, Luis Mari, zuaitz ni. Urtaskotako. Ondo. Bueno, behar konpainikin hijo aurrun. Abaltzizketa saltzen gabiz da. No.
Txikiak eta oain hemen izangoa, a ber, leku ibadau. Non itxen zuena? Ba, mentxe, Hemen, onaino da. Bai, onaino. Martxatrasen, rekorridu da. Bai, otxure, bakizu. Otxure eta alperketi pixkate baita, danak. Zema metro zetxetik gona, Luis Mari? Ba, 50 metro, la? 1 metro, da kotxe entortzera? Bai. Zutan erarteko. Bai, mendizatako. Administratako, tranquil. Da lan egiten duzu? Hementxe, hau da? Hementxe. Edizio, bai. Logika line. Logika lain, bai. Logika line. Eta gero ikustu tamen, kotxe hilara badaula, eta atzian, beste hilara bat. Beste bat, bai. Hemen dabiltzen personana. Zenba jende egiten dut lan hau, Deneta, 107 hola gaude. 107 langile. Bai. Eta herrian dauz, zenbat biztanle? 315 o inguru hortan. 315 biztanle eta 100 langile, eta udanak, berainak. Gehienak. Bai, gehienak, bai. Zer da, logika line? Logika lehen, bertako bik sortu genuen. Oindala, hogei bat urteola, gutxura bera. Eta ze zerbitzu ematen duzu? Eta zerbitzuk, kontrazenterreko zerbitzuk, azka ematen die, bezeroentzako harreta zerbitzuk, servizio atentzional kliente esaten dena. Call center, Telefono atenditzea, telefonotik bai. atenditzea. Baltzizketa erdien, call center bat. Bai, call center bat. Luis Mari, eta etxe hau, zer zan lehen? Be garaien basarri bat, be ganbara, ikilu, eta ganbaran lehen zeuden, pues eso, ganbaran neotezien da, pues, belarrondue, masalestok, txoxok lehortzen, intxaurrek zabalduta, Eta oin? eta oain, fibra sartuta, dana ordenadorek, da digitalizatu esango. Lehen txoixok eta lastoa zaun lekuan? Oain fibra, Oin fibra. ganbara digitala. Luis Mari, erakutzuko behazu? Bai. Bai? Igo jore badau, Badau. Baina, ejerzizio psikiatrikia ere. Hauxe da. Lehen ganbarra zana. Etxe hau? Bida, ganbarra hartako kutxa dau. Hau, lehenko ganbarako kutxa. Bai, hoxe gehatzen da. Hau da gelditzen da makarra, Ganbarra hartatik. garai bateko ganbarra hartatik. Bai. Hemen da gazo, Luis Mari. Luis Marinen enpresan bi pisu daude, bi piso. Igogailua dago, baina berak ez du erabiltzen. Oinez igotzen da, ejerzizioa egiteko. Hori bai, etxetik enpresarako 50 metroa kotxean. Luis Mari, ejerzizioa egitea ondo, baina gehi egirez, arrazio dugu. Tranqui. Bueno, abaltzizketan, 315 bat pertsona bizi dira. Eta logika lainen 107 pertsona egoten dira. Logika lain ez da abaltzizketako enpresa bat, abaltzizketako auzo bat da, auzo bat. Eta auzo hortako plazan zailago da aparkatzia Manhattanen baino, hori bai, Inoiz ez dut ikusi baserri bat, olako eraldaketa modernua eta radikala eukida banik, Inoiz, abaltzizketan. Baserri hortan lehen, ordenadoreak zauden, oin ordenadoreak. Lehen intxaurrak lehortzeko, lehioak irekitze zian, da oin Windows XP ireki behar da. Eta lehen ganbaran xagu zarra zauden, da oin xagu inalambrikoak. Luis Mari, behira naho, ikustoten arreta matit, dana emakume dela. Bai. Emakume asko dela bintzat. Bai. Eta segatik da hori? Segatik hainbeste emakume? Lanpostuntako, okixo ikustundulako, bai, hau txaldetik, gozogoa da, eta gero, bueno, pues, konstante xo. Mutili bau? Bai, mutile, bai, bila, hortxe. Bakarra, gaur? Bai, goizen, bai. Zeizen dugu berak? Imanol. Imanol, gaur goizien hemen mutil bakarra lanien dauna. Bai. Esan dira, emakumeak hau goxo daukala igual, pazientzia, eta zu hemen basau zerbaitiatik izangoa. Pazientzia asko daukat. Bai? Bai. Pazientzia duki da norbaina, pesau ere izan biak ez da, astuna. Pixka bai. Limite orden, insistentea. Hori da, pesau ez, hitza da, pazientzia eta insistentia. Hori da. Ez da astuna, da insistentia. Lana, eguneroko lana da. Mari, hona izango lau behar lanian? Argumentario hona, erabili guztun da. Bai, astuna ez, insistentia. Insistentia, hori da. Bueno, lagako zaitxut, lanian zeitzen. Manol. Salmentak, komerzial lanak, telefonia ere bai, zerbait, zebeste arreta motoa. Hau esate bateko, ana, iten nahi dena, kasuntan asentsuaren bat, edo aberiatu, o itin balima da, edo atrapautak etzen balima da. Egon. Ascensor baten katiatuta elitu eskero, atrapauta, deitzen dan timbre hori. Bai, bida. Anak hartzen du. Bai. Nungo ascensoriak, abaltzizketako, Euskal Herrikoak. Bat, estadu oson da Portugalen. Estado oson da Portugalen. Bai. Ana,
gaur bat ematen da? Orain, guen dela gutxi, 3 segidon izan dira. Nola soluzionatzen duzu zuk hori? Lasaitu, teknikoari berehala deituko jeula, esanez. Jendia nervioso entzungo zu? Bai, askotan bai. Ni adibidez klaustrofobikoa naiz, eta beldurrez benetan, posible da, aprobetxoko galdera uteko, posible da oxigenoa gelditzea ascensorian? Seguru? Ez, seguru. Beti aizea sartzea. Ascensorian aizea dago beti? Beti. Tranquil, bate deitu izu nik bezala esaten, ez dut erna sartu? Bai. Zugor, psikologo lanak? Hori da. Zein da protokolua? Bueno, lasaion, kontun hartu hori tximini bat bezala dala etxe batekoa, orduan beti dago prestatuta baizea egoteko. Tximini bat ustozu dela? Tximini bat izango baliz bezala da. Metaforaikolena, porque kea pasatzen delikoa? Ez, a ber, airena. Tximini airena bezala. Ana, gertatu lehik orduan nire bizitzan, ascensor baten katiatu, timbre jo eta zure hau txentzuta. Posible da. Bai. Ana Segillo? Agirre. Ana Agirre. Bueno, Ana Agirre. Espero goti inoiz deitu berrik ezagutzea. Baina, lasaitzen hau, telefonoan bestaldian, zuzlako jendia dute. Bai. Eskerrik asko. Zuri. Segi lan. Mila esker. Bale, agur. Bueno, Imanol ez datorri. Egitza zen etxean nahiko landauka neskari esplikatzen egunero hainbeste neskakin daola, Zelosa jarrizta. Nik enuke nahi. Bueno, logika lainen laniteko pazientzia handia behar da. Ta Imanolek argi izan zian berak pazientzia handia daukala. Baina sorte dauka, badago gauza baten pazientziarik beharreztuena. Ta da, komuna libre daun zain egoteko. Eta egun baten ataskauta gelditzen bada, badak izan ditzu, Anari deitzu, eta behala zaitxuko da. Luis Mari, zan zenean, emakumia normalian, emakumiak telefonu hartzen da banean, goxua badala eta pazientzia gehiago daukala. Igandetan nere amari bazkaltzera ez nuela deitzen dio denean entzungo bazendu, ezen duen berdin esango. Abaltzizketa, Tolosaldea, Gipuzkoa, ikusten dezuen moduan, txindokiren magalean kokatutako herria da. Egun oseon honitzake bista hori behira. Baina, lan inbiarra daukau. Gero arte. Jos, gaurren lehi tokatu ber aldapa gora. Ta hanketako minekin nabil. Ja. Ikuste, programa guztietako aldapaik okerrena gaur tokatzen nahi zaidala. Ara, hor pertsona badao. Oazen bestigatzea pixkat. Kaixo! Egunon, baita zurire. Egunon. Hemen txet, paisaje harra disfrutatzen. Disfrutatuta argazki batzuk ateatzen, Oino, zertza argazki? Oain arte patxare harrean, Oain arte, zure esan dezuna. Zertza argazkilaria? Bueno, argazkilaria afizioz, Afizioz. Bestela? Debozioz? Debozioz apaisa. Adios, Bai. ez dakazu apaisa itxura askoik? Ez da? Moderno ikuste, zaino? Modernoa, ez, normala. Bueno, ni Mikel naiz, zu? Vale. Ni Jose Nazio. Jose Nazio. Bai. Bueno, apaisa izan da, goin, Don Jose Nazio erabiltzalda. Bueno, a ver, Bai. hor maila ezberdinak. Ah, Dios, hori ez. Bai, aitona mona batzuk, Bai. beho indikan bai, behar bat da Don Jose Nazio. Bai. Normalean, zuka, eta gazteak ika. Osea, que, bai, generazio aldaketa. Hiru nivela, Bai, graduazioa galtzen. Bueno, pixkat dizia, aldapak idiote jo nabila, hanketako minekin nabila, pixkat importan zaizu eseritzen mebea. Ba, eseri. Bueno, Jose Nazio, eta zeako hemengo parrokoa? Hemengo ere bai. Hemengo eta beste 12 herri hemen ingurutako, baina bai. A ber, hemengo eta beste 12 herritakoa. Bai. Hoi nola da? Oain gutxi gaudela. Gutxi zarete, Bai, apaiz edo gutxi. oain gaudenak asko balio degula. Oire, bai? Bai. Hori da pluriempleo. Pluriempleo, baina soldata batekin. Ba, Dia, mami soldata. Ez. Eta esango izkiazu zer rizidien? Ba, hemen Abaltzizketa, Orendain, Baliarrain, Ikastegieta, Aldaba, Amezketa, Ugarte Bedaio, Altzo, Alegi, eta Albistur, eta Santa Maña. Eta Santa Maña, ba falta, ez? Ui, ba, astu zaienak, ez diete barkatu.
Adibidez, igandetan ze tokatzen zaizu? Kanbiatu Ez, egiten da edo? igandetan 3 mesa eman. Hiru 3 mesa. herri ezberdinetan. Kompletua, igandeko izan. Igandeko da, kompletua. Bai, gero bermu pixateo, mesita Hori baina hartzei, beti kontrola da dela. Egin ja, kotxi ezin. Adibidez, larun batetan zeitatezu? Larun batak askotan eskontza egunak. Egin ja, eskontzak. Ta igual komunion batian edo bondan batian edo anekdotan bat pasaltzaizu sekula. Behin gertatu zitzean, eskontza egiten ikoala, eskondu hartzen gizonak esan ziala, ez joateko. Ez joateko? Bai. Hori, behin. Behin. Bai. Gero askotan gertatu zen da, jaunartzetan edo horrela, monagiloak ere bat ziplo mareatuta eroitzea, baina hori, olakoak ere bai. Baina hori... Ardoko xuangatik edo, beruangatik edo? Seguruna, kandelai begira jarri eta kandelai begira egoteakin mareatuta. Pixkatola hipnotizatuta bezala ez da? Bai, gauzkalo, bai. Bio, sekula ez nintzen noi, baina kandelakin kontuz ordun. Kandelakin kontuz, bai. Beraz, se monta el cirio, esaten bezala. Bai, se monta el cirio, bai. Menditik nijoala, aldapa gorantxe lainu artian da gurutze artian, gizon bizardun bat ikusi nun, da esan nun, ara, jainkua! Ez, jainkua argazkik ateatzen! Baina ez zan jainkua. Esategu jainkua toki guztitan daola. Jainkua ez daki, baina hemen toki guztitan daona, Josei Nazio apaizadala. Fijatzen mazeate, jainkuak, Biblian esaten du, itunzarrian, jainkuak mundua 6 egunetan egin zula, ala da, ez da? 6 egunetan, eta zazpigarrengoan deskansatu egin zula. Josei Naziok ez, Josei Naziok 6 egunetan lan egiten du, eta zazpigarrengoan lan gehiago egiten du. Igandetan 3 meza ematen ditulako goizetan, 3 meza. Jendiak esaten du, Euskal Herrin ez dola apaizik. Nola egongo ia apaisak, batekin dana itxegu eta. Iepa! Eixo! Ze moduz? Ondo? Ondo? Ara. Kontuz. Bueno. Kontuz. Zein etorri hemen? Zein etorri hemen? Bizitan? Zeizen daukazu zu? Teresa. Teresa? Ze moduz zaude? Ondo? Balkoia handi dakazu. Bai. Bai. Teresa, atia zabali dago, portalekua. Ikital da. Bai? Igoko naiz gora? Bai. Ze pisu da? Bigarrena? Biarrena. Teresa. Eixo. Hola. Balkoia erakutzeko jazu? Bizkotxo darra, zeu gindakoa? Pero guantxe, piru Berua? Piru guantxe da. Ele pela? Eza, erran? Bizte harra daren. Bai, ozen, a ver. Hemen bizte. Honek. Kaska. Bien, baino hobea da. Ai, ama, Iñaki. Aizu. Zer pasatzen? Zuziko pomada mato. Pomada? Zer pomada emango joniko ni? Zoze. Aizu, hori izotza esaten duen, eta hola eutxi ondo, Daukazu izotzik? Izotza bakazu? Izotza, kamara ikenten mazaio, bai? Txoka. Ai, Azkenean biztek ikusi behar junbiot, Da? Hau zer? Bat! Ai, ama, ze, baina, hau ez dizura atako, Hau ez, hau ez.
Teresa. Bueno. Bueno, Intxaurrak bai. Baitare. Hartu leke pagat intxaur? Biderako? Hartu. Bai. Ez daude, Bizkotxoa hobea zan hori baino. Teresa, eskerrik asko intxaurratik da bizkotxoatik. Bai. Bin, musu bai? Bueno, ba, venga, ba. Nola, venga, ba, goipe bezala? Ya está? Musuak, baino, hori zautuzu? Ze moduz? Bai. Ondo! Ai, apa! Jo, intxaurra garraskoa! Hala, Begila eta goiak! Eskarri asko! Agur! Joteka, erotu jorria, listo! Burun! Bueno, Teresa, agur! Bai, agur. Bi musu bai, azkena? Lehen eman dizut! Bueno. Bai, Hala, gerarte, Teresa! eske. Barre? Teresan etxian musuak hartzia ez da erresa. Erresa da txokatzia, eskua eta buruekin persiania txokatzia. Golpearra hartu noan, Teresa. Golpearra. Bizkotxua beru oso akazu, baina nire kopetaino beru esan galitxu, Bueno, zelako, oine barre? Eskerra, mina hondik gina onartu. Bueno, Teresa, hori da barria, ze barre eta zuek eba ikusiot. Teresa, segi humore horrekin, segi humore horrekin da persenia arrelatzeko fakturia, ete bera bialdu, bale? Eskerrik asko. Gipuzkoako herri askotan ohitura den bezala, herritarrak goitizen batekin ezagutzen ditugu. Amezketan euliak, asteasun tranpazuloak, eta abaltzisketan hemen txalburuak. Txalburuak, zapaburuak, apaburuak, ez txalaren buruak. Hau da, renako juak. Nik abaltzisketako postaria nahi dut izan. Hemen helbideak ikasi beharrik ez dago. Eskutitzak nahi ditunak, ipurdila mugutu eta etorri dadila bila. Kaixo? Iepa. Non? Ni Mikel, zu? Ni Jon. Jon, urte askotako. Berdin. Zertzea herrikoa? Bai, momentu honetan herriko alkatea. Joño, herriko alkatea? Bai. Horretik guztiatu telefonuakin pixatola lanian, bai. Herrin bertan daukeu WhatsApp grupo batein da. Herrigintza odeitzi jona eta hango informazioekin. Herri modernua, baltzizketa, Jon, eta zenbat herritar zaudete WhatsAppeko taldean? Bueno, hasera baten jarri gendun pixkat kapauta bezala. Familia bakoitzetik bat, kide bat bezala. Eta gero aia libre utzi gendun da. Momentu honetan gaude 53 kide. 53, bastante. Eta zer atako informazioa pasatzez badibidez igual? Izan lehike, Fraisorok antolatu dula sagarrak podatzeko ikastaro bat. Eta horrena bestelako aurkezpena bat balin badau, o kultura ekitaldi bat, kirola, eozer gauza. Eta baita datu pila bat, paron datuk eta dana bialtzik jau. Laburretak balin badaude, kotxe arraron bat balin badabil. Hemen, online gaude, ez deuna erabiltzen da, ez inor zoriontzeko, ez txiste bialtzeko, ez bideo bialtzeko. Julio Iglesiasen meme horiek eta olako gauzak. Olako, ez dikio. Ezik ez hori, Jeria Bieldu hortik olazten batia. Ez da kasuik eman. Aurrenetik zorroz jarri gendun, eta jendek laneko erraminta bezala erabiltzeu. Joño, herri benetan modernua, ez da? Goen teatu gara, ez da, kirkilik ez da pasatzen hemen. Bastante, bai. Gutxine hemen barrun dau. Bai, kasualidea. Baita zarraun barrun, gutxine hemen dau. Hau udaletxean, ez da? Hau udaletxean, bai. Bueno, horrean joan. Jo, gauza bat, ni hola herritarrak niz, baina sartuko aldiazu pixka bat, taldian. Posible alda. Bueno, bai. Ez dugu bainolako ekin, baino... Bueno, pixkat. Gaurkoati ingo dugu. Bueno, eskertze jote, ben abaltzizketal bat bezala. Telefonoa. Bai, 6 5 3 Hemen audiokoak jarriko eta ez da zuentzunen telefonua. Txintxo portatu ahi, Bai, ni txintxo. Ez da gerrazko ematen WhatsAppen. Bestela... Eta noizti dakazu, talde hau, Jon? Urte eta zerbait. Oño. Bai. Ara, agregatu naue, erregintza. Bai. Hemen txek, txek. Beste bat jendeak esango zein, izango te hau. Egunon. Ez da, egunon.
Gelo deu. Bueno, gutxinez, sarrera indet, Jon. Oidek. Sarrera hona, espero que bizate, ara jatu zeizu. Ara jatu zeizu. Ara, jo, hau da komunikazioa dakatena abaltzesetan, Bai. Osa, aktibitatea, Bai, bazeok, pixka bazeok. Bueno, Jon, eskarrik asko. Iri? Tartean sartzeatik eta, bueno, herriko abaltzesetako berrin da. Hemen txengoan, WhatsAppa begira, guztin. Formal ibilia, Formal, oso formal. Bestela? Eskerrik asko, Jon, ikusiko gea. Venga, Gero arte. ondo pasa, gero arte ba. Bueno, Jonek ederki asko esplikatu zian herrigintza taldeko WhatsAppen funtzionamentua, bai. Abaltzizketa teknologian herria intzindaria da, bai. Hortxade daukazue ganbara digitala eta baita ere herrigintza taldea. Edo zeinek ez daka, oie? Ez. Txindokiko Silicon Valley zeate. Jonek komentatu zian gauza serio eta informaziorako dala WhatsApp taldea, baino ni taldean sartu nitzanean, egunian zehar WhatsApp arraro batzuk somatzen hasi nitzan, eta guain pixkat analizatu egingo itxeu. Ara, herrigintzako mezu arraroena. Lehenengua jasonuna, hausia izan zen. Jonek bidalita, norbatek nahi badu urkulan arratoi zakurkumeak darela opari. Oso politia, argazkita guzti. Bigarrena ere baukau. Josu, ertzainen kontrola ordiziko sarreran. Oso praktikoa, bat lau zerbezaean da ordizia bani mazuaz. Mikel Senperena, pagadi, gue amona nahu nahi, siestako gogokin omen zeoken. Bueno, bukatze gogok jasonon, laneko gauzik ez. Zein notea laneko gauzik ez? Zein notea? Zuel, ara, fenomenoa. Amona eta pagadi, siestan earki. Hola xeba, hau biesek izan zian, erregintzatxateko mezurik importantenak. Eskarrik asko. Txikian haundia da, hau bere modura, aurrera penarekin lortuaz onura, aro digitalakin badauka lotura, WhatsApp bidez gertu da, urrutiko ura, ta klik batekin doaz, herritik mundura. Ta klik batekin doaz, herritik mundura. Egunon, ezin irterik atzaude, kateatuta zaude? Egunon. Bai, egunon. Barkatu, ze izen daukazu? Ana naiz, zeitea? Ana, Agirre? Bai? Bueno, Ana, zuaitz naiz, Zuaitz naiz. Ez nago kateatuta, ondo nago, oraingoz mintzat, baina jakin nahi nagoen, ea benetan timbria jota zure ahotsa salduko zan. Ikusten dut baiet? Ala izan da ba. Vale, bueno, Ana, lagako zaitxu, ze benetan bate hongo da igual apuro baten da beharko zaitxu. Beraz, lagako zaitxu, dale? Bare ba. Eskerrik asko, Agur, Ana. Agur. Ikusi dozue. Timbria jo, eta Ana, bere ahotz goxuakin, lasaitasunakin, eta pazientziakin. Eixo? Hola. Eixo? Zer moduz? Ondo tazu? Ondo sanberko? Tranquil. Bai, alaxen hau ba. Zeizen daukazu? Nik, Maria Dolores. Maria Dolores, ni Zuaitz. Bai. Zetan zabiz? Neguako galtzardiak egiten. Neguako galtzardiak? Bai. Zer da hori, lana o zer da artilia o? Bai, lana. Lana ematen da, ozta? Bai, lana ematen. Lana ematen da, hola? Bai. Alaxen. Ezer hilik ez uronduan? Bai. Esei, lasai.
Galtzerdia nola iten duzun ikusteko? Bai, eta bujanda bate badau sukalden, maien gainen. Bufanda? Bujanda, a ber, alako kaskoitik jutu. Bai? Bai, sukalden maien gainen dau. Hori horrez? Sartu. Ez da problemik? Hau izango da. Hau ez da? Ez. Sukalden maien gainen zan. Hortik, juntzakez. Hori horrez? Realekua zea? Bai. Vale. Hau izango da. Zer dago, Maria Dolores? Hoi bufanda iteko bolo bat. Bufanda itxeko? Bai. Nia guzta bufandia? Ez. Ontsa nator, Horren ondon zan beste bat, a ber. Vale, ontsa nator. Dolores, hau izango da, ezta? Bai, hoxi da, Hau bai, bota. vale. Bota. Hau esukin duzu? Bai. Oain dala, 3 urte hola indakok eta ozkat, iloba guztiri denai. Bai? Bai. Artistien da zauz, Artista. Artista ez. Nikolaxi, pasatzen dut egune? Oikin? Hemen, poltsaka bat bada, hemen? Honetan esukin duzuz? Bai. Oik ez di asko. Ez di asko? Ez. Ba, kolore danak, Rosak? Honek... Moriak. Grisak. Honek alegrio badia, Bueno, kolori alegrio bat. segun zein dan, amonantzakota, beste atzuk umentzakota. Eta hori kolori diferentia da amonantzat eta umientzat? Bai. Kontuz, amonantzat ze kolore? Amonantzako, more hoi. Hau amonantzat? Bai. Zeatik? Atik. Honek rosak? Oiek, ume batzuntzako, neskato batzuntzako. Mutilentzatez? Ez, mutilantzako botxuri hoiek. Honek? Oik, emakumentzako. Honek bai? Oien eukitzeko hankatan daula. Hanka gotza dakasen jendientzat? Bai. Lotako? Bai. Honek... Oiek zuentzako mukok. Gizonezkoentzat? Bai. Honek, bale. Eta honek grisak? Grisak oik amonantzako. Honek bai? Bai. Hau? Oi, amonantzako. Hau bai? Bai. Amonantzak kolore asko doz? Bai, amonak eosi jametitzituta. Bero izan ezken. Kolori izti behitzen ez da? Hainbeste? Ez. Bale. Azkenak, honek? Oik amonantzako, hola. Oingotik, abaltzezketako amonak oinak epeleko ikibitzu, Bueno, Kontuntan? bai. Bale. Bai. Maria Dolores, negua bator, Bai. da hankak nik hotzak eukitzitxut, beste egitxe gaintzako galtzerdi bakasun, ero, da ze koloren etzako. Hauek? Hotxek. Neguen hankak epel ditxutenian? Bai. Akordako nahi, zeinak eman diazen? Bai. Bale? Eskerrik asko. Zorregati ba. Bueno, Maria Dolores. Bai. Ondo segi, Bai, berdin ba, Gustua jantziko itxut. Bai, ez dakit. Agur. Maria Doloresen itxien zenbat bufanda, zenbat galtzerdi, zenbat artile, zenbat lana. Etxe hortan lana topatzi erreza da, inemen baino erreza da. Gero hori bai, abaltzizketako amonek ze sorte daukaten. Danak hankak epel. Maria Doloresek egititun galtzerdien 180 amonentzat da. Da kolore denak azetatzen ditue, kolore danak amonentzat dia. Hemen arropa marka berria sortuko abaltzizketan, United Colors of Amonas. Hemen Maria Dolores, txindoki magalian gaude, negua badator, da hotza ere badator. Ta nik, nola ez? Zu gerra lautako galtzerdixeak, Gazio ditxut. Ze entzundan hau, abaltzizketan badaula esaera zar bat esaten dabana, Maria Doloresen galtzerdia jantzi eskero, neguan hotzik ez, neguan hankak bero. Ara, vibrazioa berrize. A ber, zer daun herriko WhatsAppean. Hau, gizon inventua da, Egunon, gaur lehatza 7,5 euro kilo. Txitxarro handiak 8. Antxoa ondarrukoa 7. Egaluze aurreparteak eta kolak 5. Rodajak 9. Hemen kriston informazio etortzen da, ara.
Julio Otamendik erantzuten du, Arantxa netzako hartu enbotatzeko baino 10 kilo inguru. Bate gogoi laneako baino geho guztua jaten jateta. Bueno, doba jakitua. Ara, ze kristo gote hau. Ozen investigatzea. Baina, ikustu lezo ze piztina puska dakaten hementxe. Guaintxe argitu dut misterioa. Orain badakit zergatik abaltzizketarrei txalburuak deitzen dieten. Hementxe putzu eharra dakatelako. Ze sasoia. Kaixo! Kaixo, zer moduz? Atzaldeon. Atzaldeon. Haze sasoia, Bai, noski. Ze lan da lan? Bueno, ezain beste. Garaia, ja, aurreratuta dago, eta... Eso, barkatu, euskara abaltzizketako dakazu, ez da? Ez, nik Inglaterrako euskara. Inglaterrako euskara, lehenengo ezagutzen dudana. Bueno, ni Mikelu, urtaskotako, zu? Ni Angela Linsky naiz. Angela Linsky, posta naiz ezagutzeaz. Eta, ze egiten du Inglaterrako andre batek hementxe abaltzizketako baserri batean? Donostin egon nintzen irakaslea bezala. Bale. Eta gero ezagutu nuen niri gizona, Jesus Mari. Eta gero, hau erosik genuen, baserri hau. Eta zure senarra hemen dabil? Bai. Jesus Mari, hau Mikel da. Kaixo, atxaldeon. Iepa, kaixo. Zer moduz? Ondo eta zu? Ondo, esan beharko. Bueno, hemen aluzitzen atzen egin nahi ze etxe polita dakazuen. Bai, etxea, patrimonio historiko lokalean sartuta. Zer zatezu, bai? Bai, hau, eta, begiratzen badezu orgoian, 1706 año, eta gero hemen eguzki erloju bada. Eguzki erloju eta guzti. Esan dit Inglaterrakoa dela, eta zu nua, zera? Ni Donostikoa. Donostiarra. Iria pixka bat itogarria zan guretzat, beste zerbait behar gendun. Beste zeo zer. Okietugu behiak, ardiak, antzarak, ateak, untxiak. Eta horrekin jarraitzen dezu gaur egun, edo? Bueno, ja baja eman dugu. Jubilatuta gaude, baserria saldu nahi dugu. Baserria saldu nahi dezu, ez da? Eske, zaharrak era. Bueno, hemen argi esango du, baserria salgai dago. Marabila hau erosi nahi duenak, jarri kontaktua gurekin, eta Jesus Mari edo Angelarekin. Hemen hola jubilatuta hola zertan pasatzen dezu denbora, adibidez? Paseatzea, eta batzutan ere gimnasia egiten dugu. Gimnasia egiten dezue? Ni karate egiten nun, eta hor ganbaran daukagu, gimnasio zerbait, Gerriko Beltza naiz. Gerriko Beltza? Erakusten nun... Maizura izan zea? Bai. Karate pixkat erakutsiko zen idake? Bai. Ganbarara jungo geha, eta... Bai. Oso ondo. Oso ondo. Ega. Gozen. Gozen ba. Eskailerak hemen estudia, Bueno, hemen dago. Hemen dezu, ez? Hau da... Bai, sako eta guzti. Bai, sakoa. Hortxe. Bizikleta batekin ere batzutan ibiltzen naiz. Eta hoi da. Nuntxakuz. Nuntxakuk bai dazkazu. Adios. Oino. Honekin doa pixka bat ikasi gendun, baina ez gauza handia. Bai. Oie, begiratu. Bai, oixe. Gustatzen zaite? Oia! Zaila, mugimendu asko dazka horrek, Kontuz, hemen gauz bat. Beti aurreratzen garenean, juntatu, orduan hemen ezin dizuteko. Hoi da, ezin da sartu. Hori da. Eta orduan iriki. Hola. Hau utzi dut, hemen parte sensible utzi dut eta iren, ez da? Hoize. Horrela egiten baldin badezu. Defensa guztia, hoi. Ya está. Bai, gora, bai. 1. Bai? Hemen dik. 1. Berriz, defensa. Arreko hankakin, atzera, i defensa. Eta orduan zuki.
baina ari gea... Utzi jo ja guztia irian hor, da, ja. Gau, ez parrasko din, Jesus Mari? Ez. Ojo a Kristo, zuaitz? Bat, da bi, Hemen dauket nik hau, Joño. gerriko txuria. Gerriko txuria. Eh? Merezi dit, Jesus Mari. Bai, noski baietz, hombre. Lagunduko diazu jartzen. Bai, buelta. Eta, hola, Oso ya está. Bueno, Ya está. Jesus Mari, Ixe. placer bat Oso ondo. esantzia. Berdin. Zu eta Angela. Segi ondo, eta Oso nila, ondo. gaur beste pertsona bat sentitzen nahi, semintxe Oso ondo. gerriko zuriarekin. Oso ondo. Banoa, zuaitzi kata batzuk erakustea. Angela, Jesus Mari. Bueno, abaltzizketako ganbaratan kriston sorpresa daude. Batetan ganbara digitala, bestean karateko gimnasioa, harrigarria. Jesus Marik esan zianian kata bat egin behar genuela, ni pentsatzen nun, ardu bateago zela, baina ez, karateko kata bazan. Jesus Mari karateka ona da, zinturoi beltza lehenengo dan esan zenien, ezta? Maisua, bai. Baina nik karatekai, munduko karateka enonena, gaur ikusi dut, gaur ezagutu dut, bai jauna, nere sozioa, nere adiskidea, Zuaitz Gurrutxaga. Teresan etxea jun, da karatekak ladrilloa eskukin puskatzeuen bezala, Zuaitzek Teresan etxean persena buruakin puskatu. Epa, Kaixo? eixo, Kaixo? ze pasiuan, saldi pasatzen? Pasatzen larrea ateatzen. Larrea ateatzen? Bai. Sartu leket? Bai, sartu bezain. Ez da peligroik, ez da? Ez? Izena? Izena, Jose. Jose, Zuaitz ni. Bai, Itaskotako. berdin. Eta hauek izeni bakate? Bueno, hau da Afrika, Afrika, horrek estrella izena du, estrella, eta hori txikia galak. galak. Izenak ipintzeko eta zela izaten da? Ez, bueno, hauek ez dian erek, Aha. Nik hemen ostatua dauko, zaldi ostatua, eta zain dut jentuko. Eta oin nora Oain, eramatazuz? belardi batea, kanpoa, egune pasatzea. Lagundu zaitxut, eramaten? Vale, hartu. Zela esan duzu hau, estrella? Torri nire atzetik estrella, bai. Venga ba. Torri lasai. Ondo, ondo. Hori gaztiak ematea bildurra, Bai, baina ez dizu zer egingo. Ez, bale. Ez. Eskatuko? Jose, ahi ba. Ostia. Ez, Eskatik izenik. Horre ikusten da, gazte jolaskurea eta baina zaharrak ez. Zaharra tranquil. Jose, orduan, saldintzako hotela, baltzizketan. Eta nola funtzionatzen da horrek? Ze zaldin mota ukitzen dozuz? Piskat denetik. Zaldi zaharra baitugu, bastante. Zahartzen dienean, balioz dutenean, edo ezin dulako, edo kerri, eta hemen egitzen dugu. Gero lesio dutenak bai. Igual salton da biltzen diena, nahiko lesio izaten dituzte, eta horiek igual baitero esaten die, hilabete pare bat edo deskansua emateko. Rehabilitazio zentru ere pixkat izan like? Osa, deskansatzea etortzekoa. Hau galak, adibidez, zergatik dago hemen? Hori aurten jaiotakoa da, bere ama du hoi, eta ama salton ibilitako behor da, baina lesio bat dauka, eta orduan ez du balio saltoitiko, eta bere jabea pentsatu zuen, ume bat ateatzea. Eta esan duzu, zahartutako igual ona ekartzen txuela. Ekartzen ditu segatik, bereiek ez dutela keuki, ja... Bai, eta zaldi horiek normalen egoten dira ipikatan. Hango bizia izaten da, ikuilutik atera eta pistan ibiltzea. Ez dut ezagutzen, mendik, belardik ez du ezagutzen. Orduan, zaldia beti hemen asko zobeto goten da. Eta pasau da inoiz ona zaharra ekarrita hiltzia? Bai, hiltzea edo hil beharra izateare, bai. Eta albaiteroa egitu, bora etorri, eta olako kasotan, esaten badu ez dula merezi edo sendatzea edo tratamentu bat egitea, azkena izaten da, indizioa jarri eta hiltzea. Eta hor ze protokolo... Hori tristea izaten da. Naizta? Hori zeuritu katzagatzu ere bai igual? Bai.
Gertatu zaigu baita ere, hola larren dabilela, zaharra hartu eta etxeaino eraman da, ia ikuluko ate ondon, atake bat eman da, blast, hildak editzea. Baita ere, Zeuripena bai, Jose? Beti ematen du. Beti ematen du, eska egunero zabiltzela, grosena ematen du. Ja, zeuria balia bazela? Azkeneko momentu nintzeko garaian da, nehar ez da, bai. Osa, kariño asko egutzen da. Esan lehike, bueno, ez da leku itxarren ere agur esateko, ez da? Hau dena... Bai, paraje politia da. Aize sanoa nabarmen, osasungarria omen, hartzen du nantzat bederen. Eta nordaki gizakientzat, zer aukera ote dauden. Zeren zaldiak ere ostatu, hotelean dute hemen, hotelean dute hemen. Epa, ze martxa? Ze martxa? Martxa? Bizikletan? Txiki, Bauka honek elektrikoa zer da? Bai? Adibidez, nik gainen jarrizko eruteko esela bai? Martxa juten da? Martxan? Igual, loko basake haudek botilardoa bezala. Zenbat eta gehiagoean, zenbat eta gehiago gastatu, botile lehena ustutzen dek. Eta bateria hau ere, bai? Da buzinia? Bueno, bi azuzkat. Hori... Gainen jarrizan ingulitzuko berrotan metro, oza, bisok junda, bai? Probatzeko bai? Bai? Zeizen daukazu? Luis. Luis. Zuaitz. Zuaitz. Bai. Gerritik heldu? Bueno, neskaze ezela. Luis, eman elektriko behi, Hor, oin bai? Luis, egarra, viajia. Zau nungua, Luis? Ni agat eskatako. Gertakoa? Bueno, Luis, gerarte ba. Bai, gerarte. Eixo, zeizen daukazu, izena? Ni Juan Mari. Juan Mari? Mikel. Mikel? Jose Mari. Jose Mari. Eseilik ezuekin? Bai. Seila, sei. Hemen elkartzate? Bai. Gu bai. Zematien behin? Eunero. Eunero? Toki erra. Bai. Nik esateiat, aita santuk Vatikano haukoik. Guk gauzak hau. Hau da zuen? Ze erra. Gu Vatikano. Hau da zuen Vatikanoa? Gu Vatikanoa. Hau da zuen Vatikanoa? Bai. Lagaizkoa goziliak esatei bela guri. Meti nola hemen otean, orgien hemen izatean, Lagaizko goziliak. Atzo periodikon lehitxot, omnisak ikusi itxuela. Hemen egark ikusiko liak, Zein? Omni. Ez, hemendik horiek altugote ikusi hori goda, Mendin, por ejemplo, adarrainetiko. Girona berdik, Ui, ba, giro. Laino dodatzeo. Azken baten, honi hoi zer da, inok ez daki. Ze... Platillo volante no identificado. Bai. Bueno, objeto volante. Han ba, oso, Haura identifikauta dago. Objeto volante identificado. Bai. Haura bai. Amen.
Ikusiko? Bai, seitun deko hemen. Guazen? A ber. Etxe. Garki hartu, zotik, alditxekoa. Hauxe, zuen Vatikanu, orduan. Zeuen Vatikanua, hauxe. Bai. Hona etorri, jana zena eta txindogia. Eta txindogia. Hore izizte bila zuen? Bodoxea. Kontu eta oderak. Galtzerritxa? Galtzerritxa? Hoi, eroita ez usteko. Noi jasotzen. Bai, mira. Otako da? Galtzerritxa. Galtzerritxa, ez? Galtzerritxa. Zasotzeo. Zertako hori? Noi jasotzen. Honek, hau zera, pastor elektrikoa? Bai. Honek nik beti dudi aukiot. Egurrak hori garraiatzen dau? Transportatzen dau? Ez. Belarra egin guztuak. Nola? Belarra egin. Proba izak ematean. Ingo probia? Dano eskutio duta? Da. Lau gehiago epen, bertan. Ni den hori asuta, eta ni hori manda. Eldo. Egon, Baina ik, hola, eldu jo. Hola aldu bat zaio. Eldu. Nada. Hoi mamaz, hola zein dori. Ez zeu. Bueno, Onixe. Modo. Hemen, abantzizketako agosiriak? Vatikanoko. Agosiriak. Da, hi aurrengo urtien leku berdinen dagoen. Vale? Erarte? Ondo segi. Luisen bizikleta elektrikoakin hasi da pastor elektrikoakin bukatu. Luis, espero zure bizikletak pastor elektriko horre baino bateria gehiago itzia, bestela berotu harrak hartu jozuz pedaleatzen. Espero. Ikusi dut oinarte, abaltzizketan teknologia punta erabiltzen dela. Baserri digitala, fibra optika, WhatsApp herrikoia ere bai, eta bizikleta elektrikoa, teknologia punta abaltzizketan. Baina ze erabiltzen dau Juan Marik mobila babesteko? Galtzerdi bat. Baina Dolores negozioa haunditzen dixi. Kontutan euki. Galtzerdiak hankak berotzeko eta mobila protegitzeko ere bai, kontutan euki. Bueno, Juan Mari izatorri, baina beste bi larraitzeko aguazila bai. Da gauza bat aitortu biot. Hortxe abaltzizketan, esperientzia religioso bikain bat bizi izan abala beraiekin. Beraiek esan bezala txindoki azpian, Vatikanoan, larraitzeko guardia suizakin. Momentu hortan, aingeru txuri bat jetxizan. Eta Juan Marik jangoiko handeia sentitu zaban. Eta miraria bete zan, miraria. Pastor elektrikoak ezigun minik egin. Leku hortan, ondo iruditzen bazaizue, Eliza bat eraiki behar litzake, Eliza bat. Ta izena garbi dao. La Iglesia del Buen Pastor Eléctrico. Jopa. Jo, haze vibrazio festa hoi. A ber, zaizaten duen, erregintza taldeak. Nio, aurrenekoa, a ber, alkateren mezua. Goatu gaur atxalden apustu daula erbeta eta jabi aurrez aurre segan. Azaldu iztuetaneko barrutia zazpitan sin falta. Arantxa Tolosak esaten du, oin da ho. Eta argi zabalak iztueta goikalden. Eskerrak esateuen, nik ez da ginunda onda. Laneko gauzik ezek esaten du garrote. Eta Felizek esaten du, egin apustu andre gizonak. Bueno, nik erantzuna bieleko jota, han izango naizela. Izango naiz. Bueno ba, herrikuakin lehenengo komunikazioa egin dut. Hau da, harto festa hau. Ara, hau altzizketa, paisaje harra, No, paisaje harra, baina ni noaino etorren nahi zibiltzen. Hemen tontamentian, herria 20 kilometro eta utzietik ja. Kauen zu. Ara, hor gizon bat dago, eta ez dakiz zertan debilen.
Ozen investigatzea. Kaixo! Hombre. Zer deu? Egun on. Egun on, baita zurire. Ni Mikel, zu? Ni Jesus Mari. Jesus Mari urte askotako. Bai. Ez dakiz, zertan zabiltzan. Hemen barilakin, ura aber nundik noa dijon, eta aber zera gine egiten dion arbolai, eta... Barkatu, Jesus Mari, ez dut asmatu guen zertan zabiltzan. Barilu zertako dia? Bueno, barila dia gure gorputzak eraginten duen indarrak lurrakin antena bezala, pizkat amplifikatzeko. Barila berez ez du eserreiten. Gure gorputzak egiten du. Gure reakzioa lurren daen gauza askota. Bai ura, bai fallak, laizezulok, olako historik. Doa jo inundita dator, Jesus Mari? Dano dakau. Bakarrik landu inberdiala. Landu, bai. Adibidez nola funtzionatzen guanek, esplikatu jazu pixka, Jesus Mari. Adibidez, ura esaten du relazionauta daola guntzurrinakin, orduan egiten duguna da, guntzurrinan pare nola gutxura jarri, zuk kodifikatu inberdezu zure burun, ze detetatzea nahi dezun, o falla, o ura. Momentu hortan, zuk esaten duzu barilai, barru aldea inberdezue, ura detetatzeuenen. Orduan juten zea, eta ura detetatzeuenen, tak, hemen izango zan, uran ertza. Adios! Ertza bat. Bai. Eta noiz bukatzea hemengo zain hau, urzain hau, bizkat aurreago jun, eta markatuko berriz. Hor markatzen dizu? Hemen markatzen. Zabalera aukiko luke, olakoa. Eta horren nahi du esan, hemen lurrazpin ura pasatzen nahi dela. Ura pasatzen dela. Horrek egiten ditun zurrunbilok eta eragina egiten du goraka. Goraka. Eta horrek, eragina izaten du igual, zuaitzetan, pertsonetan, Davidana? Bai. Honekin deteta dezakezu, etxe batein aurretikan nun daun eta neurri korrektore batzuk hartu. Zu loite mandimazu kontinuo toki baten ura pasatzen dela afektatu itizula. Arbol batei afektatzen dion bezala, pertsonei ere bai eta animali dire bai. Arritxuta gatu nahi, eta guaindik koste jesei pixkatu ulertzia, almen hau, ez da oso zauna. Bueno, oin zibilizazio honetan, bai alain beste ez, baino garai baten asko ezautzen zen, eta asko ibiltzen zen, bai. Zein dia oinarrik igual, oitako batekin, oitako aparato batzukin ibiltzeko? Ondo ibiltzeko, gau pasain da geho ezin da. Gau pasain da geho ezin da, ondo hasi nahi zentzar, atzo gau pasain behar duzu deskantzatuta, bai, eta hidratauta. Hidratauta urakin, ez ardokin eta loko usakiz. Jesus Mari, nik probatuko nituzke gustoa zure gauzaue? Lasai hartu, barilek, aldala nibelen. Eta zure buru esan ura detetatzea nahi dezu. Eta aldala pizka berago, gontzurrinen paren hemendikan zuzen hartu, eta haber ura ertza nun azten dan, haber lokalizatzen zuen. Eta barilak barrua ite izuela. Ez dakizi pasatzen, baina alde bat eta bestea da. Pixat erotuta da. Oso nervioso zaudeo, ez dakit. Relajatu, ez dakit. Pixat tenso baina. Bai, tenso. Relajatu. Seter bat zorian baino tenso gona, baina. Bai, A ber, lasa eta zuen, Jesus Marikina eta Erkina. Tak, ura bilatu nahi dut, eta guazen, ura nondan ikustea. A ber. Segi pizat horrea bain. Lehenbiziko partea ondo indezu. Adios. Hemen, bai, markatu pizkat, kruzatu india, eta gero, separatu india. Lehenbiziko ertza, bigarren ez dizu markatu. Adios, leheneko ertza markatu. Bai. Eskarrik asko, Jesus Mari, eta plazer bat. Menditin ebilela, Jesus Mari ikusi nun hola, eta esan nun, lehen abaltzizketako aguazilak esatu ju, eta goin abaltzizketako xerifa izangoa. John Wayne, baina ez. Jesus Marik esan zizkian, ura bilatzeko behar diran baldintzak. Argi, Gutxi bazkaldu, gutxi afaldu, eta gau pasaik ezin. Erbeta, iketanik jai deu, eura bilatzeko. Nik egite esan abaltzizketan gauza asko ikasten nahi naiz, bai jauna. Jesus Marik esan dakoa burunekala etxea junitzen. Esan zian, ura urkitzeko, ura bilatzeko, garrantzitsua dela barilak giltzurruna paren jartzea. Etxea junitzen berdin egin nun. Barilak hartu, baino giltzurruna paren jarri beharrean, gibela paren jarri nitun.
Hola hasi zian, eta milagro, ura bilatu beharren, atxak gordeta zekan koñaka botila biletu nuen. Abaltzizketak gaude, Fort Larraitzen, Tolosaldeko indar berezien entrenamentu zelaian. Ikusten duzuen bezala, ginkana guztiego egiten duenak, pertsona normala izatetik, heriotzaren makina bat izatera pasatzen da. Toki honetan denetik ikasten dute, aiztuarekin borroka bere eskuekin, hauntz batek botako lukeena jateko gai bihurtzen dira. Zelai honetan entrenatzen direnak esaten duten bezala, egunik errezena atzokoa izan zen. Beka, baino, ne hemen hilo nahu baino jetxi nola hostien egiten. Beka, hola, jeisten itxek, Fort Larraitz, honenentzako zelaia. Alista zaitez. Gaur, maldan gora hainbeste ibilita, txindokita kristua, hankak lerrin dadazkat. Baina, nekien ondorioz, bombila bat piztu zait. Hala, beharkoz, koinentxe. Honetiak remo jonjarrita. Eskerrak guatu nahi zen da azkazalak etxian moztu dituten. Yep, kaixo. Iba. Zemuz? Do? Do? Bai. Peixen dagazu? Ni Aitor. Aitor, Zuaitz. Taskotako. Beharrak arauta? Txerrintzako. Txerrintza beharra? Bai. Ze behar klase hori? Normala, hor belar zandeatzen egiteko. Espeziala ez dala. Ez berziareko. Ez espeziala. Han ikusi noan Aitor, karretilean belarra beteta. Da galdetu nion, ze belar mota zan. Normala, esan zian, belarra normala. Aitor, nik ere pentsatzenan belar mota bakarra zaola, baina Amsterdamean jonitzen da 20 belar mota topa honitxun. Osa, kalderi aurrerat izan. Ez nepixka, emame, txerrigun behatzuk eta ere bauzkeuta. Nahi aldek, zatu nahi aldek. Probatu nahi aldek nola itxeken asuntoa. Bueno. Jarri. Ata egiten unazka arteago ya, seke kontu bili. Horren zuten dena da? Bai, oi txerrigumek. Ahi da. Neon. Nik txerrigumek eta oio eta zuguntzia, bota esnea. Ahi bai, baina kontu, eta zuguntarunek, egon beste ne bai. Kontu, zerreze? Oiga, beste ontzin bota. Baina, beste hau hain, ununtzeto. Oi, ustu, ez ziren zerringo. Oi, baina... Bota honekin, honi ere ez da bota hoio. Hauz, egon, geldi. Aitor, zer dau? Hau, enbutu, Hau hola jarri eta... Enbututi bota eta tu boti, jutea behera, eta harta problemai bat ez bota horti. Noiz jande azkenengo biernek? Gozei, uste egizu. Artu leke bat? Ahí va. Besteak, Aitor. Bueno, hemen ikusu txarriko mia jondiela, da hemen animali tranquilo bakarra. Ni hemen! Venga! Pasa! Sigue. Venga. Listo? Bai. Zer txarrikume klase honek? Oik, basurde eta txerri inumek. Basurde eta txerri? Bai, kruzatu, Nola historizia? Jo, txerrik etxen genezken. Bai. Eta basurdea tarpatu zuen hemen txiki ez alata, baina hemen zegoen hiru bat urte hola eusketa, atxen ida izan zen kruzatzea, lehen ditxerri nola genezken da, hola gotxe txerri guma, eta txerria beha beltza da, eta orduan basurde guma emantegue. Zer izan dago honek? Zle rasak? Arrastu egi. Mezkla, izango dago ez taipa. Ez dauke izenik rasik? Ke bagu gintza ez tiguarri. Ipintzen bai jo? Ni itzai okurritzen. Txerrurdia? Txerrurdia? Raro xamarra gehatzea jo. Basarri? Basarria, txerrin ria eta basurden aurreneko azati. Basarria? Ez dait? Basarria eure bai. Basarria eure bai. Txerrurdia? Txerrurdia? Bueno. Izenik eta ipintzen duzue? Txerriri batez. Ez? Ba ez ez. Zer ba? Jo, 12 txerrikumeri.
izena gartzen hasiarra duk, pentsatzen. Txarriak mendozkazu eta basurdia bai? Bai, bik. Guztuko mugen? Bai, bazen, torri barra. Torri. Hemen zer dakau? Hemen txerriat. Hone dauzke beste amabi ume, hone txikixio dauzke. Betxo. Ego, xe. Zeizen duke, zeizen duke. Txerri? Bai. Txerri, Txerri, Izen txerri izen izte gortzen. Arra zein da, basurdia? Da txerria emia o? Txerria emia eta arra basurdia. Arra, basurdia eta txerria emia? Bai. Hori beti hola da. Ez da basurde emei bau? Hoxe baietz. Baina kasu hontan basurdea arra eta txerrik emek. Eta txerri harrik bau? Bai, apoa esatzaion. Bueno, hemen esplikazioa. Hori. Men basurdea. Txikisa marra. Agun aitxa. Aitxa ikasutia etortzia. Aitxa bizitatza? Etorgia. Ez di askotan etortzen, ez di uzten pasatzen da baina. Oi. Aiba, seguru zau zezukla izenik ipini nahi, inoen? Jaren, negozu? A ber, honi zarko jo. Zuen eutxuri hasi pintzia da? Batez. Fuera, batez. Txerrie? Txerri, hoi da txerrie. Kariño zero, eh? Kariño pixka bai, baina izena gartzeko baina ez. Vale. Zerri esko, Aitor? Bai, zerre. Egerte? Eo. Animali txiki hori eze. Jo, ze bizkor, ze askar, eate zuten. Ze askar, edan. Ta ni bitxartian, ez nia bota. Bizkor, ez nia bota, bizkor, ez nia bota, bizkor, ez nia bota, bizkor. Horti dator ezaera, etxando letxez, horti dator. Munduan, 2 milioi animali espeziet ezberdin daude, 2 milioi. Gaur enteratu era, National Geographicek animali espezie bat gehiago gehitu dau. Bai, da Aitorrek izenik ipintzei giztio nahi, eta bereiek ipini diote. Abaltzizketako txerrurdea, ero txerrurdiz abaltzizketensiz. Hoxe da Aitorrek. Adiós. Hemen deu vibrazio berrize, ara beste WhatsAppa. Nio, Javi sega zorrozten zeok, argi zabalak bielita. Hemen ambientia berotzen hasia, pustuako. Adiós. Ikusi, hor dihuazten biloik bat segak indihua, kasualidadez apustua itxea dihuaztenak aberrote dian. Uk atzekti segiko jo. Bestela, jendi ezak segakin kaletik ibiliko hemen, baino. A ber, ba. Ara, hor daude, guazen moa. Kuartel general hemen izango gue. Epa! Kaleon! Aietz! Bueno, nik zuei kaletik segakin ikusi dut eta pentsatzet izango gala gio izango zuen apustuen batik, ez da? Izan esan dio nahi etortzeko. Bakin zo pasaren, goizien zea alkatiak WhatsAppeko taldien sartu itela, eta herriko gauza guztietan ditatu bez. Bueno, ni Mikel, zu? Ni Xabi. Ah, Xabi. Abeki ba? Lasa. Ah, nia, lasa zan apustuko bat. Oidek. Bai, eta zu? Ni erbeta. Erbeta, meka hauen zoz. Hoi da, erbeta eta lasa hemen dia, apustuko bi fenomenok. Bueno, txintxin, zuek etortzeatik. Oi. Herriko nenak. Jo, erki. Nik hemen bi segalari ikusten du, baina sega bakarra ikusten dut. Beste, sega o... Segan, ni segan, nundi ez da honetzen. Ni segan, ez. Sorpresa mata. Sorpresa, ni. Ojo, abaltzizketa sorpresas betiko. Ni segan, handi, nahi, inok ikusizea. Ni segan. Meka. Hau, no sega. Hau ala sega. Arma sekreta hau da, ez da? Bai, arma sekreta hau da. Alto rendimiento honek, bai. Zea, ordunea. Nola hijo apustu ordu? Bueno, ikusten da bezalaz, ni segakin, erbeta makinakin, desguntzaurakin ingo du, eta ni dauzket bi zelai eta erbeta beste bi. Jokun, zok, 200 euro eta afari, Kaso honetan izango duen, bi launen afarioan, igertu erbaek, baina iruna izango. Responsabilidade ondila, Kartera jarrik. Erbeta, gauza apropatu esateko dut, igire bai. Nik turnoko ikin itxema eta pustua profesionalan kontra, segitu zeitzen. Bai, gutxi hori jatuko nok. Ordu ni erbetakin 50-50 atako naiz, zure kontra. Apustu hola hartzazue? Nitzu, Vale, venga. Hemen, eskuba mata, kanta griko bezala, eskuba, mango du. Venga, iningoi. Bai. Ja, atzea ezin ingoi.
Zabentzio diru ba, Eman aldo diru ba. Bueno, ba esparen, nik hemen poltsiko ba botoiak indakatela, gio guatu, Vale, alde nik ez pozio. Bai, 50. Marzen ez bezala, Suiza hon batiokin da falikin. Hemen txanda, zalatia. Atze jende pila da hona. Herri hondan dana dakate WhatsAppa, ikusi da, Atxale hon, danak azue WhatsAppeko taldi, ez da? Amigo, danak entzatze jala hemen, Javi, zen mout? Ongi, aquí. Motila, prest! Bai! Iepa, etxuko jen. Aurrea. Javi, zorionak. Ni uste nulo izan dela, lao. Nulo izan alde. Berdin ez alde bukatu. Ni uste antzeko izan dela. Empate usteak nik, Foto finish ez aldo. Foto finish. Jendia, publikoa, Finish, Berdin inau. Berdin. Eskari, asko. Bueno, hemen gauza bakarra, gatzezeko esatia. Gora zu eta gora baltzizketa! Iopa! Me hauen zot! Hostia! Hau Formula 1 baino peligrosoa, Oida belarra moztia. Zeraia Joseina Etxeberrian burua bezala gatu zen, Kalbo inda. Bueno, jendiak Erbeta eta Lasak serio hartu zuten apustua, Bai, hortxe. Lasa xeakin da Erbeta metraila horakin. Hola xe, ondo ibili ginen. Nik zehozein nun, demo galdu pixkat, baina bueno. Esara zar batek esaten du abaltzizketan, zelaia bakazu, belarrez bete eta hemen txedazkazu Lasa eta Erbeta. Irabazita, ez irabazita, bueno, ez dakit argia etxuzan, baina importantia da partizipazia esategoen zela, parte hartzia. Earki pasagen duen, irabazio galdu, Sevillano batzuk esan ziaten, honengatik, Lasa joteko Erbeta, Sevillan baldakizuz esategoen, viva Erbeta, man que pierda.
Jakin mina zen gure bidaian, aitzakian oinarrian, abazizketan asedegula, egin nahi dut aldarria. Agurtuz bagoazgu, ta eskertu nahi dugu, aukera zoragarria. Piskat gehiago ezagutzeko, herrikoak da herria. Piskat gehiago ezagutzeko, herrikoak da herria. Esaera zar batek dio, herri txiki infernu handi. Ba, herri hau infernua bada, biba infernua, eta biba zuek. Gora baltzizketan! Amezke, ojo da amezketa, abaltzik, bale. Ni haue. Berriro ataskatu naiz. Ahí Txalburuk, te dio txalburuk, eulik esan dut. Elbiga amezketan. Torenaz, baiz, jarri hemen. Baina untzan dinaz. Pasa. Eskerrak botu nahi zen da askala zalak moztu dira. Eta honek revistak orduan. Lehenguak, oinguak irakurtzen duzuz? Ez, zuri sartu nion. Zein? Zuri sartu niola. Zuere? Zuta sartu nion. Zatik. Zatik, kiko eta miko eta olako zaren da, haiketzaizki gustatzen da. Asia, whatsappa Kiko zein? Matamoros? Bai. Hori asaltzen? Bai. Da zutara? Bai. Dios. Hala sartu nion ba. Eskatze gustatzen da? Egiten esaten dizut. Zutara? Zutara. Hemen, ez da jende asko kabitzen. Igual, UPyD-ko botantiek ingonden duk. Botako nire.